Inposaketa hitza erabiltzea erraza da, baina gero hori frogatu egin behar da. Inposaketa hori benetazkoa da noez, zergatik eta hori adiez egin behar da. Nik garbi daukat Bilduk eta Ezker Abertzala daukan estrategia arlo horretan inposaketan adela zergatik. Ba, adibidez, Zaborren kudeaketako itxiera estrategia ikuspegitik, gehiengo badagoelako Gipuzkoan batzar nagusietan, eta Bilduk bere estrategia martxan jartzen duela eta jartzen duelako estrategia horren kontra. Alegia, markatu gehiengo horren kontra. Zezateko hori izan da, trikimailu bat adierazteko etzela beharrezkoa, komedia hartan etzela beharrezkoa erraustegia egitea. Azkenean dena egon da helburu jakin batekin da, erraustegia ez egitea, edo erraustegi proiektua bertan bera guztea. Nik uste dut azkenean hor dagoela herri galdeketa martxan jartzen dena, inungo babes instituzionalik gabe, eta erakundeak kontra dituela, bai Foru Aldundia, bai herriko bertako arduradunak, azkenean herritarrek martxan jartzen dituzten dinamika batzu dira, eta orduan ba, Ezker Abertzala kasu honetan baita ere erabiltzen ditu trikimailuak deslegitimatzeko herri galdeketa horiek. Noski, azkenean berme askozte gehiago dukiko lukete, baldin eta erakundeek eurengan hartuko balute ardura hori egiteko. Baina eske kontrakoa gertatzen da. Naiz eta hiritarrek hori martxan jarri, erakunde publikoek eta kasu honetan Ezker Abertzalak oztopo guztia jartzen dituzte hori egin ez da egin.